Kaixo, arratsaldeon. Aiala Oronoz Apiko Ipala liburuaren idazlea da. Apiko Ipala liburuan, Ferrocarriles y Construcciones ABC enpresak Irunen eraiki zuen kanalari buruz hitz egiten duzu besteak beste. Egingo al zeniguke liburuaren aurkezpen bat? Bueno, zuk esan duzun bezala, kanal honek zera eramaten du Olaberria errekako urak Bidasoa ibaiaraino. Eta, proiektua 1930ko hamarkadan hasi ziren egiten, baina 1952 urte arte ez ziren proiektua gauzatu. Eta, urte horietan zegoen sistema penitentziarioa, non presoak erabili zituzten obra publikoak egiteko, eta modu horretan Irunera ekarri zituzten 200 bat preso kanal honen lanak egiteko. Ados, 200 preso inguru parte hartu zuten delako kanal honen eraikuntzan, esaten duzun bezala. Nola ibili zara informazioa eskuratzen? Nora jo duzu informazio bila? Informazioa lortzea zaila izan da, ze ez dago funtsa bat edo fondo bat zigor destakamentu honeri buruz. Orduan, egin den lana izan da, preso bakoitzaren zigor espedienteatik abiatuz, bakoitza aztertu, eta guzti horien azterketaren ondoren osotasun batera edo perspektiba orokor bat edukitzera iritsi arte. Beraz, lana izan da oso puzleko pieza txikiak elkartzen joatea eta ikuspegi orokorra aurkitu arte. Espediente hauek gordetzen dire Oñatin, hor dago Artxibo Historiko Provincial de Gipuzkoa delakoa, eta bertan gordetzen dire Donostiko prisioko Ondarretako kartzelako zigor espedienteak, eta guzti horien tartean daude hemen lan egin zutenen espedienteak. Beraz, espediente guztien artean identifikatu behar dire zein diren zigor destakamentuetan aritu ziren presoak. Banaka-banakako lana da hori. Eta lortu dena da 207 preso identifikatzea, eta duda sartzen da ez dakidalako horiek guztiak ziren edo gehiago izan ziren. Azkenean hori da dokumentazio aldetik lortu izan dena. Baina horretan azkenean konformatu behar gara dugun dokumentuekin lan egiteko. Gaur egun jakimin handia dagoela iruditzen zaizu garai batean gertaturikoaz? Zeinen partetik jakimina, jendearen partetik edo? Gizartearen aldetik. Nik, ez dakit, ez daukat tresna bat neurtzeko jendearen interesa zein den, baina behintzat bai liburu honekin eta liburu honekin zerikusirik duten ekintzak egin ditugunean, jendeak interesa adierazi du. Liburuak oso harrera ona izan zuen, baita ere egin genuen erakusketa bat, ikerketan azaldu zitzaizkigun dokumentuak erakutsiz, erakusketa ere, erakusketara jende asko etorri zen. Esan nahi dut behintzat, interesa duen jendeak behintzat erantzuten du egiten diren ekintzetara edo. Beraz, nik uste dut Irun bezalako hiri batean badagoela interesa, bai. Eta zein funtzioa ematen diozu memoria historikoaren berreskurapenean? Elkarte memorialista gehienak uste dut lan egiten dugu egia, justizia eta erreparazioaren lelopean. Eta horiek izango litzateke ardatzak, ikerketak egiterako orduan eta egiten ditugun ekintzak planteatzeko orduan. Konkretuki, orain sortu berri den memoria demokratikorako legearen aurre legea edo nola ditzen zaio, legearen aurre proiektuan, erreparazioaren atalean hor sartu dituzte bortxazko lanak, eta ni nahiko harrituan nago horren inguruan ez dituzte zigor destakamentua gehitu, bai batallones de trabajadores, colonias penitenciarias militarizadas,
baina zigor destakamentuak ez dituzte gehitu ni ez dakit zergatik. Orain badago epe bat non zuzenketak edo komentarioak egin daitezken, eta nik espero dut garai honetan egin daitezken ekarpenekin hori aldatzea. Baina erreparazio aldetik aurreproiektu honek planteatzen du zein garrantzitsua den prisionero eta presoek egindako lanen identifikazioa eta seinaleztapena, ez? Eta alde horretatik guk Nikolas Gerendiain elkartearekin udaletxeari proposatu genion, ez? Liburua plazaratu genuenean kanalaren lekuren batetan plaka bat jartzea, ez? Presoen omenez eta jendeak jakiteko, ez? Presoek egindako lan bat izan zela, azkenean hiriaren erdian dago leku hau guztion begibistan, eta inportatea iruditzen zitzaigun, ez? Eta bere momentuan ezezkoa jaso genuen, ez? Eta nik ez dakit, espero dut lege berri honekin aurrera ateratzen bada, agian hori aldatu ahal izango dela, ez? Eta behintzat seinalizatu ahal izango direla presoak egindako lanak, eta ez bakarrikan lekuak seinaleztatu, baizik eta ere bai, ze erakunde eta zen presak erabili zituzten presoak lanak egiteko, horren errolda bat edo sortzeko ere, sortzea adierazi dute, ez? Eta orduan, memoria historikoa gaur egun, edo behintzat alde honetako ikerketei buruz, pixkat alde horretan murgiltzen da, batez ere, honik ikusten dudanaren arabera. Hor dagoen Santa Elena kaleko zubian, hor zegoen hiltegi zahar bat, ez zena erabiltzen jada, eta presoak hor eduki zituzten lotan, ez? Eta gero, gauza da presoak jendearen begibistan lan egin zutela, ez? Beraien erabilgarritasuna, batez ere, beraien erabilgarritasunari eman zitzaion garrantzia gartzela sisteman, ez? Eta presoiek, eta alde batetik, Ferrocarriles y Construcciones ABC enpresa ezen enpresa gipuzkoarra, bere nagusia Kataluniatik Donostira etorri zen 1938 urtean, hor oraindik gobernu errepublikarra baizegon, eta bera Gipuzkoara etorri zen jada nazionalek okupatua zuten lekura, ez? Eta hemen bere enpresaren sukursal bat sortu zuen Donostian, eta Gipuzkoan lan ezberdinak egin zituen. Irungo destakamentuaz gain, beste 5 destakamentu eduki zituen Gipuzkoan, eta beraietan ia 1000 preso eduki zituen lanean, ez? Gipuzkoan gain, estatuko beste lekuetan ere bai, beste 5 destakamentu ere eduki zituen 42 eta 44 urteen artean, eta guztira enpresa horrek 2000 bat preso edo erabili zituen bere lanak egiteko. Eta gero, liburuan ere azaltzen da, ni uste dut ikerketak jakinaraztera eraman duen gauza garrantzitsu bat, ez? Oso gipuzkoar gutxi lan egin zuten kanalizazio honetan, eta presoak estatuko 34 probintziatik ekarri zituzten. Beraz, bortxazko lanak ez bakarrik lanak berak, baizik eta presoen dispertsioa eta lekualdaketa masiboak ere bai berekin batera eramaten ditu, ez? Irunera etorri ziren 34 probintziatako presoak, beraien ibilbide penitentziarioa oso konplexua izan zen, ez? Batzuk zuzenean adibidez gehiengoak etorri ziren Andaluziatik, Extremadura, Asturiasetik, baina beraien ibilbidea kartzela askotatik pasatzea izan zen, ez? Askok 3-4 kartzelatetik pasa ziren Donostiraino etorri arte. Eta gero, Irungo destakamentua ezin da hartu gauza aislatu bat bezala, ez? Ulertu behar dugu Gipuzkoan egon ziren destakamentuen kontestuan. Ze alde batetik enpresa berdina zelako destakamentu guztietarako,
baina beste alde batetik ere presoak masiboki ekartzen zituzten Gipuzkoara lan egitera, ez? Eta behin Donostiako prisio probintzialean biltzen zituztelarik, hortik gero destakamentu ezberdinetara banatzen zituzten presoak, ez? Orduan batzuk bukatzen zuten Errenterian, Arronan, Itziarren, Zegaman, eta beste batzuk Irunen bukatu zuten, ez? Eta hemen Irunen egin zen azken lana, izan zen bereziki Santa Helenako kaleko zubia, eta Irungo lana bukatuta gero, preso asko, hemen gelditzen ziren presoak, eraman zituzten Errenteriako destakamentu penaleran lanera, ze hor ere Oiartzun ibaia kanalizatu zuten, lan bera egitera eraman zituzten, ez? Eta preso asko ere destakamentu batetik bestetara ere murgildu zituzten. Gauza oso konplexua izan zen, ez? Baina batez ere erakusten duena da presoen erabilgarritasuna fomentatzen zuen sistema ekonomikoki ere nola kasu honetan ez bakarrik enpresak, baizik eta obra hauek ordaindu zituen lan publikoko ministeritzak, Gipuzkoako Foru Aldundiaren 125% ekarpenarekin, zen nahi du diru publikoarekin ordaindu zen lana, baina presoek soldataren 10% edo jasotzen zuten. Eta beraien dirua kudeatzen zuen el Patronato Central para la Redención de Penas por el Trabajo. Alde batetik ordaintzen zitzaiona miseria bat izan zen preso bakoitzari, baina ez hori bakarrik, ze sistema horren barruan suposatzen zen lan egun bakoitzeko zigorraren egun bat kentzen zietela, ez beraz zigorra murrizten joaten zirela. Baina orain nik jarraitzen ari naiz ikertzen gai honi buruz eta espedienteak errepasatzen eta konturatzen ari naiz presoek ez zutela, ez zela hori aplikatu. Presoek berez ez zuten beraien zigorra murriztu lanaren bitartez, ez? Eta hori izan zen presoen lanaren oinarria, ez? Eta bere justifikazio ideologiko katolikoarekin eta guztiarekin, baina azkenean hori zen presoei eskaintzen zitzaien abantailea, ez? Beraien zigorra murriztea eta farsa bat izan zen hori, ez? Eta, tamalez hori, Irunen gertatu da, Gipuzkoan gertatu da, eta nik pentsatzen dut hori ezagutzera eraman behar dugula, eta hemendik ikusten da, jendea pasatzen da momentu oro hemendik, ez, eta nik galdetzen dio nire buruari, ez, jendeak badakien, egunero ikusten duen obra bat, lan bat, ez, badakien azkenean ze historia dagoen honen atzean, ez, eta ze bortitza izan zen diktadura presoekiko, ez. Ni uste du garrantzitsua dela aukera edukitzea gauza guzti hauek kaleratzeko. Eta batez ere esperantza horrekin lortu dezakegun plakatxo bat jartzea beraien omenez, ez?